Burua ala bihotza, familia ala pasioa, ataka zailean jarriko du asun laro gehiagunean film txukunak. Garainok eta goenagak maixuki zuzendutako lanak zartzaroa eta lesbianismoa jartzen ditu parez pare. Txaup txaup, arraun kolpeka dokumentalean, Zumaiako arraunlariekin 2007ko denboraldian bizitako esperientzia kontatzen du Eneko Dorronsorok. Debekatua dago oroitza pelikulak Espainiako Gerra Zibilera garamatza. Saturrarango emakumeen kartzela hoia du ardatz Txaber Larreategi eta Josu Martinezen obrak. Bi zuzendariok, Larreategi eta Martinezek, Sagarren denbora filma ere badakarte. Alfontxo Txegarai militante deportatuaren eta Arain Bikote Kristiane Etxaluzen historiaren bidez, deserriaz eta Euskal Herriko egoeraz irakurketa pertsonala eskaini dute zuzendari gazteok. Mugaldekoak filmak ere gai historikoa du oinarri. Ingelesei muga zeharkatzen laguntzen zien Komet Sare euskalduna da testu ingurua, eta maitasunez, gorrotoz eta sekretuz beteriko pasadizoak ez aizkio falta. Simplemente pelikulak Despertar los sentidos dantza taldearen eguneroko bizimodua kontatu du. Jon Andueza zuzendaria Down sindrome dun dantzarien lagun giroa, bikote harremanak, ametsak eta arazoak begirada bereziarekin eraman ditu pantaila handira. Ameriketako Estatu Batuetan, Nevadako Elko herrian dago kokatua Amerikanuak dokumentala. Ara lan egitera joandako etorkin euskaldunak dira Nacho Reitz zuzendariaren pelikulako izarrak. Euskal Herriarekiko nostalgia eta herrialde berrira egokitzeko izandako arazoak ezagutuko ditugu joandakoen eskutik. Eta bukatzeko, Musika Plaza, pelikula dokumentala hau ere. Amiantoak sorturiko gaitzei buruzko filma osatu du Juan Miguel Gutierrezek. Errenterian, mineral horrek herritar askori eragindako gaixotasun larriak eta heriotza bere gordintasun osoan erakutsiko ditu lan honek. Azkenik, Kimuak ekimenaren azken edizioko film laburrak ere eskainiko dituzte zinemaldian. Besteak beste, Altunaren Artalde eta Kobeagaren Un novio de mierda.